egiten bizka hau? Zeu duzu? Lide. Abisten ez da. Bai, uste egon zan, hitzetik gortzea eman zuten, bera eta... Lide eta Pagola. Beste musikari da. Irakurriko den Leturiaren egunkari ezkutua liburuaren bueltan saioan ere. Dakizunez, Txillardegi idatzia da, 57 argitaratua. Eta lehen Euskal Eleberri modernontzat daukagu, bertan kontatzen da Joseba Leturiaren arrakura existentziala egunkari izenak dioenez. Hainbat gaizari da liburua, saiatuko gara batzuk jorratzen gaurkoan ere, beste formatu baten liburuaren bueltan kantuan. Eta beste barik aurkeztuko dizkizuet saioaren saiko hartzaileak, baina ere Txoperena eta Ander Peritz bertsotan, eta Libegoenaga pianoan. Gaietan sartu aurretik, aurretik utzeko zen duzten. Kaixo klasiko zalen terrenoan gaude, gaur klasiko ez ezik modernoa garen, egunkaria bistan dakargu bazpare, ea gorantz joaten garen bare-bare. Leturiaren negura ailegatu gabe, Leturiaren negura ailegatu gabe. Liburutxo bat sartu leikena patrikan, existenzialismoa paratuz praktikan, naiz fikzio bezala sortu izan horritan, gaur jarriko ditugu tailerri egitan, Joseba eta Miren ezurraragitan, Joseba eta Miren zarete, baina ez zatuzte diok berriz. Hala dio, 84. Gorrian Josebaren egunkariak. Paregabea da ardoaren indarra, ondo dakitea olerkariek eta beren erako askok, eta ari ematen zaizkio edozein lan hasi baino lehenago. Guztiz bakarra da ardoak eragiten duen olermena. Orain ni mozkor nagoela argitasun berri batek naragin, eta inoiz ez bezain garbiro ikusten ditut neure katramilak. Nahiko ekoa da,
artearekin alkoholaren kontsumoa lotzea ez inspiragarritzat hartu izan da. Baina, badu hori sustatzeak eta erromantizatzeak bere alde problematikoa ere. Zuok biok kuadrillakoak zarete eta zuen plan gehienak oinarritzen dira tabernara irten eta terrazan jarri eta trago aurrean arratsaldea pasatzean. Eta horrela aritu zarete hainbat urtez, baina aner konturatu zara azken hilabetetan Maianek ez dela hainbeste atera izan zuekin, hain justu edateari utzi zionetik. Gaur kafe bueltan batzea proposatu dituzu. Kuadrillakoak dira Aner eta Maian, eta haien plan gehienak izan dira tabernara joan eta tragoa aurrean pasatzean arratsaldean. Azken aldian ordea Maian ez da batu izan plan hauetara. Eta Aner konturatu da, hain justu edateari utzi zionetik dela aurrela. Kafe bueltan batzea proposatu ditu. Biok dauzkagu besarkadak ta, biok gure labankadak, bizitza baten arata ona, edukitako hilarak, alkoholakin bat galdu dituzu, kuadrillarako bulkadak, ez daukar zertan kezkatu baina, kezkatu egin naiz pixka bat. Kezkatu egin naiz pixka bat. Zu ez kezkatu bene-benetan, ez baita horren larria, baina lehen genuen plana jaetzai, horren erakargarria, zeren alkoholak etzun asetzen, nere barne eregarria, kiroldegia bilakatu da, ja nere droga berria, ja nere droga berria. Beraz jazara alkoholdunetzat, pasea beteranoa, orain diozu ni ondo nago, ta kiroldegira noa, baina horren ordezkatzea, kuadrillarako asmoa, osasuntsua izan daiteke, baina hori ez da sanoa. Baina hori ez da sanoa. Eta sanoa ote da bada, zuk hartzen duzun edabea, kirola sarri egiten dut nik, hori ote da grabea, kiroldegira joan da ere, ni horren doa gabea, egiteak zein ez egiteak, sortzen dit ansiedadea, sortzen dit ansiedadea. Baina bide bat ikus dezake,
baita odei, igual kuraso zara lasterta, gero hipotekari dei, ta orduan pare egingo diguzu, hontan jarraitzen dugunei. Hontan jarraitzen dugunei. Hogeita 10 urte ditut ja, ta hortan ere ezina, nonbait hortatik eman nahian, zabiltza orain anermina, eginen nuke zuen artera, pixkat joateko alegina, ez bazenute beti izanen, konversazio berdina, konversazio berdina. Nik ulertzen dut ez gustatzea, gure arteko zenbait gai, baina izan zaitez etorri eta berriak zabaltzeko gai, ze zureak du fama munduan, eta zurea dago guai, gurea krisi bategatik da, baina zurea ere bai. Baina zurea ere bai. Eta argatik omen duzuzuk mantentzeko interesa, guztia gaude krisian, bai banekien sorpresa, igual guk hartu dezakegu gaur, nonbait elkarren babesa, askoz hobek izatzen da eta kirolosteko zerbeza, kirolosteko zerbeza. Zatozte berriz bio. Hala dio leturiak, 85. horria. Aztergarria da Mikelen pentsaera. Harekin egon naiz oraintsu eta zerbait pentsarazi dit haren kontaketak. Miriam deritza oraingo neskak. Inork ez bezalako begiak ditu, inoiz ez bezain unkituta dago Mikel. Inora joateko gauza ez dira, ez bata ez bestea, elkarrekin ez badago. Gezurra dirudi horren bestetan eta horren berdin maite mindu ahal izateak. Amets berberak beti, hitz berberak, sentsazio berberak, eta lehenengo aldiz nabaituko balira bezain berriak. Eta gero Mikelek hala dio. Zergatik, ez, mentalidade antzinakoa dukik. Nondik nora ezkonduko naiz ni? Hilabete batzutan ibiliko gaituk elkarrekin, bion gozaren pozez, eta gauza xamurregi jartzen ari dela ohartu eta laster moztu egingo dit. Hau bai, honetarako bihotzik ez, tenke egingo diat ezertako errukirik gabe. Ohituz da Natxeok. Zuok biok lagunak zarete, baina oso ikuspegi desberdina daukazue maitasunaren inguruan. Anerzuk maite mintzen zarenero, pentsatzen duzu betiko izango dela, eta pertsona horrekin bizitza luzea eman eta batera lurperatuko zaituztetela. Maiane, zu berriz, azkar aspertzen zara maitalez, baina frustratu ordez, onartu duzu eta esan dezagun nahiko boteretuta zaudela zure limurtzaietasun zitalean. Aner eta Maiane lagunak dira, baina oso desberdinak maitasunari dagokionez. Anerrek norbait ezagutu eta segituan pentsatzen du betirako egongo direla batera.
eta maian berriz igurtzaile zitala da. Ez du inporta izan itxusi edo izan galakoa, mutil gazte bat ikusi eta nik aldiro asaltoa. Zuk uste duzu bat bakarrakin izanen dela nahikoa. Ai pentsamendu hori anerda leturian garaikoa. Baina horri esker ematen dio bizitzari ukendua. Eduki nahi dut zeri eutsia eta nori mantendua. Nahi zure ustez ideia hori dagon garaitik kendua. Ez da pentsatzen dudana hori, baizik da sentimendua. Ta sentimendu hori barnean izaten duzu amultxu bat ezagutu ta barneraino eman nahi diozu muxu. Baina ezagutu ezkero zure intentzio zure pultsu. Asmo guztiak adierazita agobiatuko duzu. Baizera behitu zuk jonan derri, begira ze besarkada. Ze laztantzeko modu dituen, ze begi ze begirada. Jatorra hurbila eta guapoa, du freske perfektua da. Beste guztien berdina baina gu diferenteak gara. Beraz gustora hartzen duzuzu Jonander horren epela. Gorputz osoa paratzen zaizu bere aurrean umela. Baina berekin oheratua soilik bazaude horrela. Nola dakizu benetan bera hoberena dela. Begiekin erakusten dit, ta niretzat da normala. Baina nireai begira soilik, maian eduzu azala. Zu salto joaten zara, harri bezala. Jendea ibiltzen
balia bezala. Filosofia azaltzen diet denei atalka, atalka. Hasieratik dakite denek zein den geroko ataka. 1000 hilabetez gustora egon ta egiten dugu hanka. Aizu bizitza probatzeko da, bizitza bakarra da. Noski bizitza aurrera doa, ta ez digu itxarongo. Ordea zure teknika zein den, ezagutzen dut a fondo. Hau eta hura, han eta hemen, probatu dituzu ondo. Maian ez zara, Jon Anderrekin, enrollatuta egongo. Duela 2 urte izan genuen arrats batean afera, baina oraindik ez zeunden horta, behintzat nere arabera. Ez dago gaizki egin dezagun, bakoitzak bere aukera. Gure bidea egin dezagun, baina ez behintzat batera. Noski bakoitza berea doa, salbuespenak salbuespen. Zuk segizazu betiko norbait, egongo dela amesten. Nik segiko dut bat aukeratzen, naiz da bat bakarra ez den. Bakoitzak aurre egiten dugu, gure gezurrak sinesten. Etorri orain arte. Beldurra da, nire buruaren beldurra alegia, bakardadetik baztertzen nauena. Bakardadean idazten du leturiak, izan ere hori da norbere buruarekin egoteko momentua. Baina, egia da batzuetan beldurgarria ere izan daitekeela norbere buruarekin egote hori. Eta gaur egun bakarrik gaudenean ere, baditugu nahi beste distrakzio barrura ez begiratzeko. Mugikorra hartu eta klik bakarra nahikoa da orduak eta orduak emateko entretenituta. Zer karrapatzen zaituzu, Aner, eta zeri iesi ari zara edo ari gara kolektiboan. Bakardade momentuak dira barrura begiratzeko egokienak, baina beldurra ere ematen du horretan hasteak. Gaur egun nahi beste entretenimendu ditugu hori saihesteko. Klik bakarrean orduak eta orduak eman ditzakegu entretenituta. Zer karrapatzen duen, zer karrapatzen gaitu guztiok eta zeri iesi ari gara.
itxieta, itxita gelako zitan, nik ere inoiz bilatu izan du, iesbide bat patrikan. Baldin bizitza kolektibo bat jarri nahi bada praktikan, guztiak gero ezin du joan, jende beraren orbitan, ansietatea ezin edona, ziurgabeki bisitan, belaunaldi orok eduki ditu, bere kalambreak tripan, nik ere sarri bukatu izan du, klik hemen, klik horta, klik han, ta sinesten dut hor zinez norbait, dela ez urrara agitan, larai, larai, dela ez urrara agitan. Behar sozialak egiten gaitu, gu ere giza bere, azken batean guztiok gara, gure beharren titere. Orain pantailei egozten zaie, zenbait gatazka xelebre, lehenago ere ez balitz gisan, zenbait bakardade exe, baina behar da noski ondoan, zenbait kide, zenbait jende, egingo duna lastan txiki bat, egingo duna mesede, ta naizta beti ezin den egon, jende berriaren mende, ikasi egin beharko dugu, bakarrik egoten ere, larai, larai, bakarrik egoten ere. Gaztez hitz egiten da, kondeszendentziz beterik, eta horrela hasteak niri amorrua ematen dit.
nahi dugu iesbide bat, alde egiteko hemendik, eta guztiok ez dugu noski, berdin horretan hasterik, nork ez du pasa bere buruaz, kateatuta hasterik, nork ez du izan ondoan inor, ez duelako usterik, pantailenak ez gaitu ipintzen, belaunaldi bat tristerik, ez da tristura orokor baten, gure modua besterik, larai, gure modua besterik. Zerri orain bi, berriz. Iluna da poesia, alaia ez da poesigarri. Ez zenuen orain arte nabeitu, nekez azal daiteke munduko alaitasuna, osoa ez delako noski, ez gaitu sakon unkitzen. Tristura ordea bihotzeraino sartzen zaigu, eta lehenengoa antzu eta urri bada burutapenetan, aberats eta oparo da bigarrena. Maiane, zu artista zara, eta ibilbide luzea duzu atzetik, non luze eta zabal idatzi baituzu zure amorro eta txekabearen inguruan. Baina azkenaldian ez duzu lortzen ganorazko ezer sortzerik, izan ere pozik zaude. Eta zure blokeoari aurre egiteko pentsatu duzu, zerbait egin behar duzula, eta probatuko duzula psikologoarenera joaten. Gaur duzu lehenengo kontsulta Ander psikologoarenean. Artista da Maiane, luze eta zabal idatzi du atxekabea inspirazio iturri hartuta, baina azkenaldian blokeatuta dago, pozik dagoela. Psikologoarenera joatea erabaki du. Bat daukat nagola perfecto, eta gainera nago gero eta hobeto. Galderatxo bat daukat hortaz egiteko, ze egin behar nuke triste egoteko, triste egoteko, triste egoteko. Nirekin osatu behar duzu haremana, errentagarritasun bat da nire plana. Segizazu etortzen psikologoan gana, zuk hori sorik egin, tanik nire lana, tanik nire lana, tanik nire lana. Ulertu dut etzara irtengo debalde, ta horregatik egin behar dizut galde. Horrela jarri behar alaiztoa gabe, utziko nauzulako dirurikan gabe, dirurikan gabe, dirurikan gabe. Nik lana egingo dut modu zilegian, zure tristura jarri dadin agerian, nola zaudela
erdian grano zar bat atera zaizu aurpegian, zaizu aurpegian, zaizu aurpegian. Ta bertze bat atera behar zait urrena, baina ez zait inporta ni naiz errena. Bertze persona baten ikusi dut dena, maite minduta nago, hori da problema, hori da problema, hori da problema. Beraz bikote bat ta hortza biperaz usartu zara gaur harreman baten, balasai hor ez da ta dena ona izaten, Kristura iritsiko zaizu laster aurten, harreman egonkorrek ez dute irauten, ez dute irauten, ez dute irauten. Ba ez dut isuriko alerain bat malko, badakit ez zaidala joanen eskapo, bere adierazpena egin baitit bapo, anerren gixan dio dela betirako, dela betirako, dela betirako. Baina edonork daki hau dela gezurra, bizitza bat delako mamita ezurra. Zuk ere ukiko duzu badrama apurra, norbait hilko zitzaizun bederen txakurra, bederen txakurra, bederen txakurra. Txakurrak eman zidan horren bertzeneke, ta pena eman zidan baina ez hainbeste, ean ere desira dezakedan bete, literatura laia egin aliteke, egin aliteke, egin aliteke. Egin nahi alduzu ba etorri etorri, horrek edukitzen du atze bat jatorri. Bete, bete daitezken nahi adina horri, baina ur literatura deitzen zaio horri, deitzen zaio horri, deitzen zaio horri. Baina ur literaturan neroni asekaitz, horrek ez dauka eta hainbat barne ekaitz. Naiz eta arbuiatu izan dudanik maiz, igual bersolaria bilakatuko naiz, bilakatuko naiz, bilakatuko naiz. Beraz orain zabiltza ofizio eske, bertsolariekin ez fiatu hainbeste.
beti ondo daudenik etzazula uste, poza antzestearren bizi dira triste, bizi dira triste, bizi dira triste. Etorri orain Maiane. Hala dio. Pasarte batean leturiak. Bi uinaldi izan ditut orain arte Mirenekin, eta biak izan dute oinarritzat bere gorpuztasuna. Eta gero. Nekatuta nagoenean ez zait asolik bere gorpuztasuna nire ondoan nabaitzea. Ez dago gorputzezko esirik, baina noizean behin, odolak eraginda besarkatu eta nireganatu nahi dudanetan, nazka ematen dit bere gorpuztasun horrek. Ez alegia ezkongai aldikoagatik, geure grina, joera eta senen joku eta katigu naizelako baizik. Guztiak menperatzen dituen indarraren jostailu aurkitzen zait nardagarri. Hala irudituagatik ere ez naiz aske, eta aske izan nahi dut nik neure esku. Liburua ardazten duen gaietako bat da emozioen eta arrazoiaren arteko ustezko dualismo edo gatazka hori, ez modernitatean hain sakonki barneratuarazi zigutena. Beste pasarte batean badio, bihotzari entzutea zen oker jokatzea. Gaur egun ordea, asko gara hori ies egiten edo behintzat hori zalantzan jartzen, saiatzen garenak. Eta zuk ze harreman duzu emozioekin eta arrazoiarekin. Horri buruz sei puntu eratzen. Babiak izatean neukake helburu, baina gorputzak sarri hamaika apuru. Azkenean zer naizen enago seguru. Larai, larai, enago seguru. Elkarren kontrakotzat aurkezten zaizkigu, gorputzaren izerdiz horren bertze diru, baina burua ere da bere gatibu, ta gozamen pixka bat ere ematen digu. Larai, larai, ere ematen digu. Bata Eida Andrea bestea gizona, eta bien artean pareta sakona, eman nahi baitigute gisa hortan forma, baina ez da baidatzera heldu gara ona. Larai, larai, heldu gara ona. Bada gutxi etxita bestea goratu, gorputzaz hitz egin nahi nuke gaur barkatu, emakumearena nahi dut aukeratu, ari esker dezaket ta hemen
Zozorak biok berriz. Aurrera begiratuki, beste biziera bat islatzen da, alegia, ezkon berriarentzat. Baina ezkon aurrea ametsa bazen, ezkon ondoa zehatze eta konkretatzea da. Eta ametsen gauzatzea beren amesburua baino zirtzilagoa ez alda izaten. Ezkontza, erritu hain mitifikatu hori. Zuek ezarete ezkonduko, zuen lagun bat, ezkonduko da. Zuek lagunak zarete, eta komentatu duzue, susmoa duzuela kriston odorrioa montatzen ari dela zuen laguna. Eta noski, zuen esku dago despedida de soltera. Maiane, zuk egoerak uzten dizuen einean, bilatu nahi duzu subbertsioa, edo behintzat oso iraingarria, lotxagarria eta ingurukoentzako gogoikarria ez den zerbait egitea. Anerren ustez berriz ez du merezi saiatzea. Eta hobe gau bat ez bada ere alde batera uztea etika eta ideologia. Dibertsioa besterik. Geratu zarete despedida prestatzeko. Aner eta Maianeren lagun bat ezkontzekoa da eta haien esku dago despedida de soltera prestatzea. Maianek etikoa izan dadin nahi du. Anerrek gau batez alde batera uzteko proposatzen du etika. Feministak gara, gauza logikoa, baina eukin nahi du nire, gau favoritoa. Zerbait jasan ezina, postpatologikoa, ezkontzea bera ez da, oso etikoa. Berez borobila, baina zure buruan zenbat marabila. Ja irakurtzen ditut hor ideia pila, nik ez dut jarri behar buruan zakila. Izan, behar duzun moderna, eta ondo ulertu, esandako dena. Bai oso idea ona, tazakilearena, baina ez bazarrekoa, estriperrarena. Haien ezeko gorra, daukadan bizitza, bi diferente plan bat egiten gabiltza. Estriperraren hori, aizu aize grisa, zer horrek egin behar, alduzu estriptiza. Estriperra esan dut, bai baina ai, nik egingo aldudan, egon zaitez lasai. Ez naiz izango hori, proposatzeko gai, baina hori inork, ez du ikusi nahi. Ikusiko loke, nik neunere kaxa, baina ez duzu hartu nahi
denekin, mendian ez duguta, pasakoan ederki. Zu nire ondoan ondo, egon zara beti, itxi begiak eta sudurra ireki. Ez dakit ongi naizen, hori ulertzeko gai, eta zure ondoan, ere nago lasai. Gure laguna miren, ere urduri ai, nire estilokoa da, ziur ez dula nahi. Baina berez gauza honik antolatzen duten, ta miren aguantatzen, ja hainbeste urte. Honek bere ideologi ekstremoan truke, festa horrez manifa bat montatuko luke. Ibiliko ginake, manifetan bero, hobeki bukatzerik, ezin da espero. Norbait ezagututa, hamaika enredo, bederen jur gaitezen, Kadizera ego. Kadizera zertara, ez inola, ni sartu nahiko nuke, hemen nire gola. Gauza da zure burua, txukutxo dagola, beira zu ez pasatoz, ja ez zaita xola. Ta orain nere kontra, paratu da grabe, naiz hasiera hasi, xuabe, xuabe. Bada joan zaitezke, ta bakarrik are, ongi pasatazula, niren tani gabe. Ja, bagoaz, amaitzen eta jolastxo bat egin dugu etorri horretarako. Bueno, liburua 57koa da, esan dudan moduan, hau da, Euskal Batua sortzen hasita ere ez dagoen garaikoa, ondorioz asko aldatu da gure hizkuntzaren erabilera, ez? Hau idatzi zenetik, eta gainera, egiten du daiteke badagoela saiakera bat alako garbi zaletasun baten alde, ez? Orduan, ondorioa da, badaudela liburuan hainbat berba nahiko ezoikoak direnak. Eta zuk biok pasazaretenez letre fakultatetik eta oso pertsona egokiak zarete azaltzeko zer esan nahi duten liburuko berba horiek. Beraz, emango dizkizuet berbak eta defekitu. Asmatu, igual badakizuet. Lehenengoa, Arteme indanik. Arteme indanik. Zuk ez esan. Da zerbait gertatzen dena hau arte behinen garaitik. Da zerbait gertatzen dena hau arte behinen garaitik. Gero
ja arte behin zer den, bueno hori nik ez dakit. Gero ja arte behin zer den, bueno hori nik ez dakit. Despedidakoa ez dut superatua oraindik. Despedidakoa ez dut superatua oraindik. Ohean nago negarrez, eta arte behin danik. Ohean nago negarrez, eta arte behin danik. Bueno, baina ez dakit bazerekin esan nahia edo ez, baina zentzua izan zezake. Esan nahi du, azken aldia. Hurrengoa, aiertu. Aiertu, atxerekin. A-I-H-E. Aier daurreko eguna, ertatu aditz bat odolez. Aier da atzoko eguna, tatu aditz bat odolez. Hau da atzokoa bihurtu, baina esan da euskainolez. Hau da atzoko bihurtu, baina esan da euskainolez. Anerrek mutil guztiak pasa ditu banan-banan. Anerrek mutil guztiak pasa ditu banan-banan. Eta azkenik aiertu da bere aierten gana. Eta azkenik aiertu da bere aierten gana. Ba, esan nahi du makurtu edo kontra egin. Txigora bera ez. Hurrengoa, otean. Aberdi Gipuzkoarra naiz barkaola egotea. Aberdi Gipuzkoarra naiz barkaola egotea. Ta otea galdera bat, edo izango otea. Ta otea galdera bat, edo izango otea. Bani hitz politorrekin orain nago konfiantzan. Bani hitz politorrekin orain nago konfiantzan. Gazteak beti otean, dabiltza edo zalantzan. Gazteak beti otean, dabiltza edo zalantzan. Oso ondo baina rekurdoa da. Hurrengoa, loaizuna. Loaizuna. Gau pasa eginda luzatzen baldin bazaizu eguna. Gau pasa eginda luzatzen baldin bazaizu eguna. Momentu hortan seguru, loa dela zuk naizuna. Momentu horretan seguru, loa dela zuk naizuna. Baina lo egiteak eman diezazuke ikara. Baina lo egiteak eman diezazuke ikara. Hau da ohera joatea, baina lizunkeritara. Hau da ohera joatea, baina lizunkeritara. Bueno, gutxi gora bera, esan nahi du ameskeria. Bagoa zabaitzen, hurrengoa, iskirioka. Iskirioka.
idatzi guai, hori nahi duke ebatzi. Izkiriatu da idatzi guai, hori nahi duke ebatzi. Ta izkirioka pasatzea, gaua idatzi eta idatzi. Ta izkirioka pasatzea, gaua idatzi eta idatzi. Eta horrela bihurtu liteke norbait oialoka. Ta horrela bilakatu leike norbait oialoka. Jolas honekin gauzkazu, oraintxe izkirioka. Jolas honekin gauzkazu, oraintxe izkirioka. Horrek esan nahi du burlaka. Igual niaren aiz izkirioka. Pare bat gehiago ingo ditugu zezu, entzako ez dakit baina oso divertida. Maizean. Maizeatuk egia esan da egin nau harritu. Maizeatuk egia esan da egin nau harritu. Begira eske honekin, begira honekin ez zait txisterik ere okurritu. Begira honekin ez zait txisterik ere okurritu. Ez dakit nola baina badut bere aditzea. Ez dakit nola baina badut bere aditzea. Ta uste dut hori dela mekauen dioskaritzea. Mekauen dioskaritzea. Nik topatu dudanaren arabera esan nahi dut zerbaiten edo norbaiten alde txarrak kritikatu. Azkena, plaua. Plaua. Batere ez badakigu zer egingo diogu. Batere ez badakigu zer egingo diogu. Erdi euskaltzaina data, Marianek erantzungo du. Erdi euskaltzaina data, Marianek erantzungo du. Ez begira nola izan zen despedida haren gaua. Ez begira nola izan zen despedida haren gaua. Nerea izan zen plana, eta anerren aplaua. Nerea izan zen plana, eta anerren aplaua. Honetan esan behar dut, Aner, zuk ez dakizu definizioa, baina nik ere ez dut aurkitu. Hemengo norbaitek ezagutzen badu, gero kontatuko diguzue, debatu mitoa. Ze orotariko euskal hiztegian ere, bakarrik agertzen da, Leturiaren egunkari eskutuko esaldi horretan, eta nik horretik ez dut lortu ulertzea zer esan nahi du. Orduan, amaiera irekia. Osondo, bagoaz amaitzen, eta nik ja ez dut gai gehiago gaurkoz. Beraz, liberean utziko ditut bertsolariak. Beste behin, eskerrik asko etortzearen, Leturiaren egunkari ezkutuan oinarritutako saio musikatu honetara, eta batez ere eskerrik asko zuei hemen gu entretenitzen aritzearen, Maian Aner eta Libe, hurrengo arte. Itzena izan da
minga. Ikusi galdu naizela etxeko lanak eginda. Etxeko lanak eginda, itzena izan da ginda. Ezin sinistu sekula, ezin sinistu sekula, zu ibilita haintxula. Hemen letretan karrera, nik soilik bukatu nula, nik soilik bukatu nula, ezin sinistu sekula. Bai ongi duzu asmatzen, bai ongi duzu asmatzen, txiripa izan da ezen. Karrera utzi nuenik oso aspergarria zen, oso aspergarria zen, bai ongi duzu asmatzen. Ze hitzak mekasuen, ta ze hitzak mekasuen, nola entzun dituzuen. Leduria zelakoak euskaltzaina behar zuen, euskaltzaina behar zuen, haize hitzak mekasuen. Bai etzen inozoa, bai etzen inozoa, ta idazle erosoa, baina txila begietzuten egin euskaltzain osoa, egin euskaltzain osoa, bai ez baitzen inozoa. Txillardegi badakargu, idazten nola diardu. Liburutegia soilik ez, hiztegia ere behar du. Hiztegia ere behar du, txillardegi badakargu. Liburutegirik ezpena, liburuterik ezpena, bere bizitzan barrena. Hemen eskertu dezagun egin zuen ekarpena, egin zuen ekarpena, bere bizitzan barrena. Txillardegiri kultua, ta gu bertsoz apuntua. Bere egunkaria ja ez da horren ezkutua, ez da horren ezkutua, txillardegiri kultua. Hizkuntza dela librea, gazteok segi dezagun arkasitako bidea, arkasitako bidea, hizkuntza baita librea. Bai liburu epikoa, bai liburu epikoa, modernota klasikoa, baina jode bukaera bastante dramatikoa, bastante dramatikoa, bai liburu epikoa. Melodi
xelebre, melodi hontan xelebre, gara pianoan titere, baina eskertu ditzagun gure libre eta leire, bai ongitarez xelebre. Bai bi hauekin begira, saioa ondo hasi da. Hola bertso txarrak ere totore geratzen dira, saioa ondo hasi da. Ematen baitigu gaia, baina jadugu garaia. Aio errateko zeren publikoa jada lasaia, publikoa dago lasaia, aio errateko garaia. Beraz behin eta berriro, aio eta gora igo, hurrengo irakurraldian elkartuko gara Bilbo, agur behin eta berriro. Bai.